faltatzen. Hemen badu aldatuan zeuze, Zer uste zuen duela? Hau bikotia eta hori bikotia niretako die ikute zinak. Maider eta Telmo. Hemen zeukien aukera fuerte baten esto juteko, eta Ulenak hartu dituzte, baina bueno. Bost! Lau! Hiru! Bi! Bat! Lana amaitu da! Bikote irabazlea Edurne eta Goiko. Zuen abentura basarrian hemen bukatzen da. Maider eta Telmo kalera jaitsi beharko duzue. Gabon Euskal Herria, ongi etorri basarria zuzenean saiora, zen olako saioa daukagun 8. atala ikusi genuen, basarriaren 8. atala igandean. Eta geroz eta lehiakide gutxiago eta adi, finala gero eta gertuago. Azken atalean kaleratuak, Maider eta Telmo desafioan ikusi dituzu, ezta? Goiko eta Edurneren aurka egin zuten, asko hitzein da honetaz, eta asko hitzein behar dugu, basarria zuzenean saio honetan zer gertatu zen. Hiltzeekin, txabola egiteko, arazoak egon ote ziren, ala ez, txerri saltariak edo salto egiten duten txerriak ere horra gertu ziren. Maider eta Telmoren adierazpenak dauzkagu. Sineste zina, nik enun ezergatik aldauko, kiston familia indeu. Ama bat eukidet, anai arrebazko. Ni bentsa burua... Superaltu, Telmo. Haupa, Telmo. Oso lantxukuna egin duzue. Eskerrik asko. Azken kaleratuak hemen dira, kanparan daude, Maider eta Telmo Gabon. Gabon, txaloak eurentzat. Lantxukuna egin duzue Maider eta Telmo, baina hemen zaudete galdu zenutelako edo galdu duzuelako desafioa. Bueno, zuekin hitz egiteko gogoa badaukagu laizter hemen plato honetan izango zarete. Bueno, hitz egin eta zuetariko baten batek beste gauza batzuk ere egingo ditu. Telmo, hau gogoratzen alduzu? Telmo, bai, 15 bat urte edo 15 urte baino gehiago, hau egin zenutenetik, ez? Bai. Guain ikusita, ez dakize pasa zaite, baina bai, bueno, dela. Bai, oroitzapen oso ona. Telmo, begira, sare sozialetan, oraintxo bertan berriz iragarriko dudana, jakitera eman genuenean, erreakzio asko egon dira, momentu ikoniko, mitiko, historikoa izango da, hemen gaur gauean, basarria zuzenean, saioan ikusi eta entzungo duguna. Telmo, abesteko prest? Prest. Zurine Hidalgorekin abestuko baitu Telmok! Lokaleko lehiotik kanta, gero arte, bikote! Gero arte! Zinolako momentua biziko dugun hemen ezin galdu hori, Gauza bat esango dizuet. Finalerako kinielak egiten hasi zarete, bai. Finala gero eta gertuago baitago. Gaueko 11 izateko eta gure katedra osatzen duten solaskideak prest daude. Xabi Gabon, Izeta Gabon, Mantzi Zidor Gabon, Badilla Kaixo, nere Kaixo, nere Jose, Ongietorri Amaia, Gabon, Biurri, ondo, eta txaloak ere armailetan zaudeten ontza. Badilla, kamisetie, elastikoa, kamiseta. Nik uste dut gaur, oraintxo bertan komentatu dudan momentu historikoarekin zer ikusia daukala kamiseta. Euskal belaunaldi bati, markatu zion talde bat izan fan betizu taldea, eta noski, beira diskoa hemen, bizi diskoa, eta den ekarri, betizu taldea, gaur, mini Zurine Hidalgo,
Minitelmo, bera telmo txikia, bera ze bolita. Apur bat aldatu dira, ezta? Bueno, 16 urte. Onerako. Bera. Onerako gaur, Zurine Hidalgo hemen izango baita eta Telmorekin abestuko baitute hoixe. Entzuten ari zaretena, ezta? Lokaleko Leiotik. Bueno, baina asgaitezen, gai asko dauzkagulako, aizue, eta azken atala ikusi ondoren, titularra zein izango litzateke. Gorriek irabazi dutela antza denez, bolada txarrari buelta eman omen diote. ¡Ahí va Gorrilla, venga! Eon! Eurretik joan gara, tranquil. Gidau gehiago, wow! Berri beste bola bat. Hemen gakoa egon daiteke. Venga, eskerre de puta madre, hartu lasai. Lana amaitu da! Posik itxi da, kriston pisuek handu duganetik, hau esan dut hauke hurie da, da alan edolan, irebazin bide. Bolada txarrari buelta eman diote, Jose? Bai, Notizia handia da, bai, nik uste, Asierrek talde kidek ondo bidera zituk, eta nik usteat elkarlanen lan txukune egin dela, eta emaitzare ikusi diau oso txukune izan dela. Bukeran ematen zian parekatuan txen, baino nik usteat ondo lan txukune egin duela. Eta lehiakide gainea ikusten dek fizikoki lan, oztopo gorra zeuzkila, eta danak ondo haitu Zer dituela. gertatu da, buelta emateko. Rosa, Telmo nola ikusi zenuen auzolan proban? Zeia dagoeneko, Telmo ja bat zegoen nahiko kaskatuta edo nahiko erreta txabolagatik, ez da? Txabolan hainbeste gauez lo egiteagatik, ez? Bai, bueno, beste behin nik uste Telmon fizikoa ez dela igual beste guztin bezalakoa, eta azkenen egia da igual beste egunetako, bastekit, matxakeak ja pixkat ustuta zekala, eta bueno, pixkat ikusiela, baina lare beak aldunetik dena mandu, orduan, ondo. Nola ikusten duzu, talde gorriak, karo, bai padilla? Epen ematet, janira ez daola gaur hemen, ze zorion donen un asierrekin dako lanagatik, egia esan. Bueno, nik uste, merito askoa daukala asierrek froga horretan, eta pena hemen ez teotea, baina, bueno, janire hemendikan musu bat eta zorionak zera nahi antzako. Bueno, gero, Asierren adierazpen batzuk ere entzun beharko ditugu horren inguruan. Karo, hau bi eratara ikus daiteke. Gorriek irabazi dutela edo urdinek galdu dutela, ez? Zueko hala ikusten duzue? Ander, venga, aurrea. Edo nahi duzuenok, hitz egin dezakezue. Bueno, nik uste beti ez dagatela urdinak irazteik, ez? Noiz patxak galdure merko zuen, eta euna tokatu zen, pues... Hemen akatxan, nok egin zuen, urdinek akatxan bat edo egin zuten. Gorriko biek izan duziala, eta asumitu gara do, eta lan txukune egin zuen, da, bale? Zure launak gaizki intzula ez tezu onartu nahi? Gaizki zeintzun. Zeintzun, ez dakan kontrabotazun bola eta hor txikituzun saria? Intzun, gaizki esantzu, intzun estakan gainetik pasa. Inor egiteko talentek ez dut, jota estakan gainetik pasazun bola. Bueno, hoxe, egan pasazun. Bueno, pelikulik ez dugu ikusi behar. Ikustazun, noa behira ondo zinean. Ez da kabela eta buelta, eman, ez da zakuran barra bilak. Ez. Bueno, hombre, hoxe, vale, hoxe, atxi behar. Beste debate badala, ez? Bai, jokinek, josula, estakan kontra, baina ikusi berdea bola bakarra izan zan igual dana irikizela totalmente, baina beste bola batzuk irikitzen hasita zaudela. Igual zaitu inbertzana kontuzo ibili bertzan jokinek eta baino. Baina bola batzuk ja askatzen hasita zauden. Maier da Telmon zeare bola ikuste bola de askatzen hasita zeon. Erdi puskota jo, baitera. Irudi batzuk badauzkat, geroxeago ikusiko ditugu. Baina beti hitz egin da, urdinek irabazi izan dutenean estrategia gona egin dutela. Oraingoan, Marko, etxetik ikusi zenuenean zer pentsatu zenuen? Ai, pena horrez egotia. Bai, azkenen pena mantzian, ez otia hor mirenekin. Baina postu nintzen taldean gatik, azkenen behar zuten hor puntxo hori, eta azkenen lortu zuten. Marko esaten duene, handia da, esan nahi dut, interesgarria da, batez be, garrantzitsua da irabaztea, lehiaketan gaudelako, azken txapan gaudelako, baina atal animiko horretan, ez? Azkenen burua oso importantea da baserrin, eta irabazteko behar zu. Bai. Azkenen... Nik usteat, eake korrikean estrategia ondo planteau zila, hasi joan bikote fuertenetik, o azkarren aliauko zinetik.
eta petatu eta zea initze, hasi joan azkarrago, oztopon lehenengore ea jarri joan, eta eake ala hasi joan jokin da Andrea, baina ikusitzean petatu eta initzek, bentajatxo atea intziela. Petatu aipatu eta ama jarri daia... Arro. Mirenek zerbait esan nahi du. Nik esan nahi dut, guri belar fardua puskautze eskunean, esan ziuela gaizki tratau gino zela, ez gendula oso ondo ibili, eta guain ze pasadoan bada. Nik esan dut gaizki tratau, Jokinek beak gaizki tratatu dula bola. Kontuzo ibili bali mazan, etxala hausiko. Baino... Bolaren asuntoa, itxoizu pizka batean, ze irudi... Ez, oso, ondo egin duzu ez. Belar bolaren inguruan asko dago ez da baidatzeko, baina irudi batzuk ere erakutsi nahi dizkizuet. Are gehiago, ja aurreratzen dizuet, ama lurra dituak ere zerbait esango duela zuzenean hemen. Horren inguruan. Bolen inguruan. Petatu. Kaixo. Mari Carmen, jaitsi zaitez mesedez. Txalo bat Mari Carmenen zat, petatu eta inize, immunitatea lortu zuten. Iniz eta petatu, aurreneko bola horri buelta ematen, nik uste talde gorriko bikote indartsunetariko izango dela proba hontan. Aurreago! Inize eta petatu berriro, talde gorriko indartsuena komen dira. Lanik onena egin duen bikotea, honako hau da. Petatu eta inize! Petatu, hasieran ez genin asko ikusten, baino eunetik eunea beti gotxilua, baino kriston indarrakin. Hasieratu. Amari, txaloak amarentzat ere bai, ez? Aizu, zure semeak. Nere semea. Ainizek eta petatuk lortu zuten immunitatea. Bazen garaia. Bai. Zer gertatu zen ba? Petatu eta inizeain. Petatu hain ondo eoteko? Hau da benetako petatu? Edo ikusi duguna da benetako petatu, baina beste... Ez, petatu olakoa da. Eguna pasa ondoren, nahi da ikusten, indarri gabe geratzen nahi diela, eta esan du, bueno, berak esan zuen joan zela espektakuloa ematea uste dut. Bueno, eta petatzera. Eta ida denak egiten. Espektakuloa ematen du, segak hartzen dunean, eta denak egiten ditu. Kompletoena? Kompletoena, bai? Nina, talde gorri ez zorion du, baina eski batez ere, Mari Carmen hemen daula, azpimarrau, anize eta petatuk intzuten lana, zen ikustet, behaiek irabazizuten denboragatikan, gero asierrek edukizola lasaitasun hori bukarako bola hori jartzeko, da nik usteet, proban garaiek, bueno, danak kriston lana intzuen, baina batez ere anize eta petatu lana izan zen. Bai, bueno, indoartsuena dielako, ez? Prestatuena daudelako hortako talde horretan, hoiek, nik uste hoie daudela prestatuenak. Eta orduan beak intzuten lana banaberitu intzen, bai, hori bai. Ez tegia, zuzuk esaten zenula espektakuloa ematea jondala, nik uste zazpigarren saiora arte ez genula ikusi pixkat hola jokatzen. Eta gara denok harrituta gaude, ez? Osa, pixkat hasieran zegoen karpeta iten hor, kesi Luziakin egizula, bideotan behintzat hori ikuste genuen, eta gira da, azken aldin, azken fasetan, finalera begira nitzako favoritoetako bat izan eteke. Hombre, favoritoa nik uste dut ez. Ara, nik gustatuko lehitzateke, nik gustatuko lehitzateke finala ikustea Asier eta Petatu. Asier eta Petatu. Asier, Tania, Petatu eta Inize. Hori da zuretzat edo zuk amesten duzun finala. Gero kinielak egin beharko ditugu, zuek ere adi. Ospatuko nuke, txampainekin eta guzti. Bai. Hemen ospatuko zenuke? Hemen. Petatuk. Ez dezake irabazi, baina ospatzekoa da horrera iristea. Oso bikote kompletu ito bilake. Oso indartxu behintzet ikusten die. Eta ikusten dugu indartxu esaten dugu fizikoki ikusten ditugulako portento batzu diela. Baina burua eta petatuke bai, ze bestei txabolan egotia gaizki, ez dakit, gorputzari gaizkite jo, baina berari ikusten zaio ez dala kejatzen, aurrera dijoala eta fizikoki oso indartxu dagoela. Ainitze ere. Nik ama hemen daola, esango jo, ikusi deula nola semea beti gora etorri dan, pixkana behan fizikua erakutsi indula. Talde gorria pixka bera etorria einen, petatu gora indu, baina ni barkako jozu, baina ni goaindik Asierren pare ez dut ikusten. Horregatik nahi dut. Asier da beran bikotea ikuste eta askoz favoritogo finalea jokatzeko eta irabazteko ere bai. Asier, horregatik esate dizu nik finala hori ikusi nahi dutelako. Nik, ospatuko nuke a tope, baina bien aldetik badakit aritzek, Petatuk, ez dauk irabazteik. Porque baserritarra Asier da. Eta Asier da baserritarra petoa,
Eta niretzako, da... Ordu Mari Carmen immunitatean nok merezi zuen. Asierrek edo Petatuk? Gaur Petatuk. Asierrek ez du hori esan. Bueno, zingo dugu, ba. Ez du hori esan. Joango zara zure tokira, adi, oraintxe bertan ikusiko duguna, zera bideo berria da, irudi berriekin egindako bideoa. Immunitateari buruz ez egiten ari gara, Petaturen doaiei buruz, esaten dute orain indartsua dela, baina esaten du bere amak, ez, Asier eta Petatu. Bueno, baina immunitatea Petaturi. Ez da? Asierrek entzun zer esan duen. Telmo hostia zitxilotxie! Argi dago, hemen kapitain bakarra dago gorrien artean, Asier. Maider, zu sakatu da, bera dirigidu! Lanik onena egin duen bikotea, Petatu eta Inize. Nik uste neuen merezite eukiotela Taniak eta nik immunitatea. Azkanien dinoi kapitan postu hori hartzeko, bai azte merezidu bada. Ze espada baloraten ondoitzen danien, igual hobeto da egotie bigarren plano baten, eta bestera batera jarraitu zokue. Entzun duzue, bai Nerea? Bai. Baina kapitaina ez da ne ustez bea orotzeko da taldek ondoiteko, eta kapitain baten lan izan behar du taldeko onena bakoitzai atea zitzia. Eta hainitzek... Berak esaten du, bere ustez, berak merezi zuela immunitatea. Baina aztu zaio ez dala bera eta Tania. Egia da, Taniak ebai lan hona intzula. Taniak euneko eune emantzun lehengoko aste hontako prueban, nik uste Taniak euneko eune emandula. Baina bikotea jartzen baldin baditugu. Tania eta Asier, eta Petatu eta Inize, Josu? Nik uste Petatu eta Inize ekilibratuta daudela. Osa, hau da, horre Taniak eta Asierrek pixkat desekilibrio gehiago dago bien arten, uste. Eta horrek eindie kalte ez izatea inmunek kasu hortan. Ibai? Nik uste Asierrek hartzen dauela kapitainan papel hori irabazten danien bakarrik, ez? Galtzen dauenien, beti esaten dau berak beste modu batera ingo zauela, berak, eta ez, nera ez jarri holan, porque eske holan indau, tío, eske beti izen daulan. Herrikiroletan esan zauen berak ez zauela ingo txingan, ingo zauela beste zose, gatzanien esan zauen jentiek gaizkitxe hauelako galdu hauela, eta oin, irabazi hauela esaten dau bere lanagatik, nik zoriontzeko lana, nik beste dano moruen usteot, askoz belanoa gaurko proban indauela Iniz eta Petatu, berak eta Tania baino. Eta hori dau, klaro, eta ezin zare jarri biktima papel horretan, porque ez dago zarratzu. Nik uste dut, Asierrek arrazoi oso esaten dula, bera izan behartzula immunea. Ze azkenean lan, Iniz eta Petatu lan txukuna egin dute, baina bakarrikan egin dute bola eraman. Baina berak zer egin du, agindu estrategia osatu. Bola eraman. Teleskopiko hori erabili. Hau da, osotasun baten eta gauza guztiak hartuta nik uste dut berak lan asko ze osoagoa egin duela. Eta baita ere, bigarren, ezakit, letxe asko jaso dituela eta kritika asko jaso dituela bera aurria jarri danen. Eta aldiz, Petatu, beti egonda atzen eta bera hitza... Nik gauzat, esan bitzu, bolak eraman eta teleskopikoa aurtu baino lehena, igo bizien bi bola, beste bola batzun gainera. Eta bola horretara igoteko lana nik uste Iniz eta Petatuk, bikote moduan Tania eta Asier baino lan askoz behar baina hori bakarri, beste guztia. Niena odoz esan desunakin kapitaintzeo makoitzian, gero esan dula beak hobeto ingo lekela. Beak esan zunen, hobeto, beste estrategia bat zeunen, Maiderrek hartu zuen lidertza. Orden esan desuna ezan egia. Eta gero gaina... Bai, nik esan du bera bakarrik hartzen dauela, jartzen dela kapitain moduan irabazten dauenien. Ez dauenien irabazten, inoiz ez dauesan berak estrategia faia dauela, ez dauenien emun bere. Baina hori ez da hola, ze hoi, asteako esan dezuna, herri kiroletakoa, beha etzula esan, eskei Maiderrek hartu zuen lideratzo esan duna bezala Rosak. Eta gatzana, hor falta ez zidan duztan, komunikazioa danan artian. Baina ez zuen esan, ez ni ez naiz, honi ba naiz. Rosa, nik ulertzea, eta nik perfectamente ulertzet Asierrek igual beak, nik ez da esaten Asierrek eta Taniak beste biak baino beto okerro intzuenik. Baina nik ulertzetena da, Asierrek ere bai, beak bere rekonozimentoan egin izatea, ze, bukatzen dena, peregana juteia, eta gero, bapaten juteia negutegia, eta beste
bila izate, orduan nik ulertzetena da, beak en parte zehose jasotzia nahizula. Ez dizut esaten favorito esan bertzunik. Auzolan proban, belar bolaren inguruan, ikusi duzu hemen jadagoeneko eztabaida piztu da. Belar bolak, Jokin eta Andrearengan, Ander, hemen baten batek esaten zuen agian, belar bolak ez dituzte, edo ez dute materiala ondo kudeatu edo ondo tratatu. Ez dakit hori horrekin ados hauden ala ez? Ez, eno ados. Ba, ikus dezagun bideoa eta hitz egin dezagun honetaz. Gira bezala, gira. Saria berak horretzen hasi zaio. Jokin eta Andreak horren borra pasatzerakoan bolaren sarea urratu dute. Kontuz, gautza. Errudun sentitu nitzake, bola motibuakin puskatu izan banu. Hola, jenda urratu. Super apurtute. Bola desegiten ari da. Igual engozan pixkat asitza puskatzen. Euren oinarrian tamaino ezberdinak izango direla. Kaldetutako bola horren eraginez edo. Lehenbizikoa puskatu indan ikuste, beste fallon bat egon duela hor. Teoria asko, Ander, ikusi dituzu irudiak eta... Ez daude, barkautzak, baina... Utsi gazu, etzi, tengero erantzungo diozu. Arrazaizu da, Maria eman jen indarrakin egan, junda, ez daka pasata. Ta hoi bestiek etzu, ningo talentek etzu lakon. Baina hori etzean, inmarri proba hontan, bola danak oztopa berrineti pasau barrituan. Eta justu jokinei tokautza jo, puskatzea, jundalako... Oztopa hondi guartu zin indarra soroketa. Hori onartu barra, zehoki. Eta dakizu zer den okerrena, da, behin, berak, badaki gaizki ondula, eta ez dula onartzen, oiden, netzako da gauzarik okerrena. Badaki gaizki ondula, eta esategu ez esketak nola puskatu den, hori da okerrena. Eta urki gaina, inaitzen zio, lehen di puskauta hongo ziala. Igual ez de kontura. Presillo hortan ze, behar dana emantzun, jota nervioso garri eta... Besteke, presiopen hoten dituk, Onartziare, ondo da. Txurro. Geuztugu esaten nahi txaindako oso zedala. Azkenien horko momentuko energian, situazioan asuntuakin, kalein lehikezu, baina logikamente, saria ikusten da urratuta dagoela lehenengo praktikamente momentutik. Vale. Baina lehenengo momentutik urratu da zeon, ez dakea juntzeaneak urratu da zeon, eta hori behaien kulpa alda. Ez, bueltak hasten danen bolea ikusten dek garbi Jokinek eta Andreak ematen duen, ez daula puskauta. Gero puskatzen dara. Bukeranan ikusteia, lau bos bola, ja en las últimas. Aiet, baina Jokinen eta Andreana deseini, jende. Baina ez dakiten hain horretzaten kontura, bale, akatza entzun, eta nik uste duen hartu mertuak, baina gero etaile bat, ezaten kontura hau, bola soltatzen duen bitartean etzaile okurritu, bestaldeak jirau, eta hola soltatzei lagaiteio. Hoi bestia. Rosak itzegin nahi du, Telmoren koñata da. Nik usteet, oan beste behin, igual kontu nokio erko zala. Farduanak, hau gertatu bat zitzaion goikoi. Gero jungo ziala negutegira, eta goikoi botauko ziola arrazoi horregatik. Baina nola Jokin, obviamente, behak iteitun gauzak beti ondo dauden, etzaio zer esan da normal botatu izan da. Beste behin ikuste hemen, Jokin dala erregia. Gauzabat, Karmele Urkiren defendatzailea da. Urki ere horra agertu da, eta ez dakit, Urki azeri zaharra nik deitzen dion ere. Eta hor botatzen du, agian belar bola puskatuta omentzeo. Agixen bai. Zelan ez? Agixen bai. Zu egon zaren hor? Ni egon nintzen. Ikutu zen duen dana ondo, zegoen dana ondo jarrite. Hasi zine jiraka apurtxu etea puskatzen zen, nara? Ez, baina dana ikuskatzen egon ziren. Nortzuk adituak, Amalur, Gabon! Apa, Gabon! Zuek horregon zineten guztia ikuskatzen, ez da? Apa, Amalur! Gabon urrentzat! Amalur, lehenik eta ben, orantxo bertan Karmelek, hau da Urkiren lagunak esan duena, zera, bolak ondo zeuden, hasieratik, puskatu gabe edo urratu gabe, ez da? Halaxe da, Claudio, guk proba hasi baino lehen, lasto bola guztiak ikuskatu genitun. Dena ondo behitu genuen, bai talde urdina, bai talde gorria, eta denak ondo zozen. Galdera orduan nonako hau da, Amalur. Zer gertatu zen Jokin eta Andrearen bola horrela desegiteko? A ber, Platoan isilik mesedez aditua hitziten ari da, eta adituak hitz egiten duen bitartean denak isilik. Eskarrik asko. Amalur aurrera, zer gertatu zitzaien? Bai, hoi da. Hor, iruditan argi ikusten den bezala, hor egurran oztopua pasatzerakoan,
estaka batzuk zeuden, eta erditik ez zuten hartu, eta orduan estaka jozuni sari aurratu zen. Ni badakit zeuru jokin hitz gutxikoa da, baino hitzein berdunin hitzeiten du. Eta zehoze ikusi baldin bazion bola horrei hasieran, guri esango zigula. Ara, zerbait esan nahi aldiozu adituari? Bai, bestaldian. Errespetua mesedez, adituari Bai, beti. nik Amalurrei beti diot errespetua, Eta berak esaten duena? Bekaldian eukiko zuen, buelta eman zionien ikusiko zuen. Amalur! Bueno. Oika, aitzaki merkitxuk motel, ez, horretzio gaitzakitik. Aldi hortan aitzaki merke asko eta denat gaitzen egia. Ara, Marko kitzegin nahi du, momentu bat, Amalur, momentu bat, Marko. Nik uste buztia zeudela lehenengo proban gurea bezala. Ara, hemen hauek ateratzen dute, Amalur, entzun duzu Markok esan duena? Euren lehenengo proba. Bueno, alperri da. Beti galtzen dunak aitzakila berriz ateu. Zaila izaten da onartzia, galtzaile izatea. Bino hor oso argi ikusten da, oztopu hortan nola jotzen duen estaka, eta hortxe puskatzen zailo saria. Amalur Arbelaiz, eskerrik asko, Gabon! Gauza bat egingo dugu, Jon Fernandez, Gabon, amaikak eta minutu bat. Sareetan ze berri? Gabon, Claudio, bueno, sareetan ebai ibili dira, bola dala, ez dala, gora, bera, horrela ibili dira, eta adibidez kasu honetan konkistadora erabiltzaileak esaten du, urdinen bola hori oso apurtute da, hau ez dakit aldan esan bola bat dala. Hoi, hasteko. Gauza gehiago, Juan Mariztuetak esaten duena petatu ezait bate gustatzen, baino lan eharra entzun eta onartu egin behar da, beraz, txapela kentzen du honek. Gauza gehiago, konkistadorak esaten duena baita ere, petatu eta inize oso meretzita, baino Asier eta Tania oso ondo ikusi zituen, batez ere, bolak eramaten, eta amaieran, baita ere, Asierren papera ere, goraipatu nahi du, beragatik, azkenean amaitu zuterako froga hori, ezta? Eta amaitzeko, Claudio, azken tweet bat jaso dugu ere, hementxe Erlantzek esaten diguna. Zenbat denbora egonda Asier makinarekin? 5 segundo gehiago, eta Jokinek jarriko zuen bola. Beraz, hortxe ere batzuek konspiratu dute apurtxo bat. Konspirazioak beraz sareetan, eskerrik asko, Jon! Eta zer, Claudio. Jon Fernandez! Bere ala bueltatuko gara, Bueno, aizue, azken kaleratuak ganbaran daude eta eurek ere bertan egon izan ziren, auzolan proban hitz egin dezagun eurekin. Amaikak eta 2 minutu, gure platoan, oraintxe bertan, Maider eta Telmo! Gabon bioi, eseri mesere! Gabon Maider, gabon Telmo! Aizu, bero daut platoa, ikusi duzu. Zuek egon zineten, auzolan proban. Eta nao. Egon zineten auzolan proban, esan nahi du. Bai. Bolen inguruan dagoen polemika. Zuek nola ikusi zenuten? Gure burua? Eta proban gertatu zena, hor bola desegiten hasi zirela. Nire ustez guk lan hobien genuen, da listo ez da bezer gehiago esateko. Ondo iteanean, ondo itea eta gaizkiteanean, onartu eta belarria jetxe eta aurrea. Bai. Zuek hemen zaudete batez be, desafio galdu duzuelako. Desafioan zer gertatu zen, Maider? Zer gertatu zen? Bai. Gaina geren, konfiaut eta gogotxuta hola geren, da, errepente pentsatzen gainun, gogoratzen zeate txekorran eta proba hortan, antzeren 1000 eta 200 hiltze eta danak sartu bertzien. Eta hor duen junginen honea eta benga, zinen hiltze, pa, eta ez telmo ez dauzkeu hiltzek. Eta batean? Eta telmo atea hiltzek. Baina, bueno, zuk esaten dezu hor, Maiderrek esan du hiltzek ateratzeko telmok sartu ditulako, ez Maiderra baita sartu zitun hiltzek, ez dala telmok gehiagi sartu zitula bion arten. Nok esan du hori? Bueno, programan azaldu zan. Hori gatea zan, baina zer gertatu zen hiltzekin? Osea, gehiagi sartu zen dituzten? Gehiagi sartu genituen, junginan aseguratzea tablak, porque beti esate ziguen material guztia erabiltzeko eta bar, eta junginan aseguratzea eta konturatzeako bateiatu antzako ez genekan hiltzeik. Orduan kalkulo txarra egin zenuten. Hor bai. Bueno, gogoratuko dugu momentu hori. Hori eta beste batzuk ere. Desafioan zer egin zuten? Bueno, txabola edo, egiteko hiltzeekin problemak edo kalkulo txarra egin batzuten ere, gero txerriekin, Telmo, txerriekin, ikusi. Zia konturatu palanka bertan daukatela, asko kostatuko zaio. Posti horiek dantzan ikuste ditut. Zuk begiratu. Bai. Suelta klabos. Zemaz kasu? 0, puta mierda. Goiko gora igo da eta txabola ez da mugitzen. Ara! Venga.
Ai! Ara berriro eskapatu zaie. Biek, gehola ez, hola ez. Salto egin dio. Iru, bi, bat, lana amaitu da! Edurne eta Goiko. Eskerrik asko danai. Eskerrik asko zuen. Maider eta Telma hor, ikusten duguna, onartu zenuten, zuek galdu zenutela edo besteek irabazien gitzutela. Bueno, nik usten dut, gelditu ginen zalantza horrekin bukatu zanen, da Goiko hasi zaigunez, zorionak, eta esan, keba, osea, hemen gauza batzuk esan du hartu behar dituzela kontutan, eta orduan ez dakigu zeinek irabazi behar don, eta babei da, bagu, eta... Zuek uste zenuten irabazteko aukerak bazen ituztela... Aukera baintza bai, aukera baintza bai. Zergatik zen euken esperantza? Elburu azkenean... Hiru txerri sartu genitun, zatik txekorrana gogoratzen bali madeuzan, txekorrak sartzea, eta esan ziguten beraiek danak sartu dituzte, guk 3 sartu genitun, eta gaina bat mantendu genuen barron. Eta txabola, egonkorra egin zenuten. Ez, baina, bueno, baina... Aizeik ez bali mazeon, txerri barruntzean. Goiko gainean, egon gorek da, ez goituko, baina ni 50 kilo gehiago zazkatari baino. Biurri, gauzatxo bat. Hauen txabola, urdinen belarmeta baino egonkorregoa izango ote zen, edo? Netzako eskerra bitan egoaizik izan atea. Uste eta alperriko gauzaz dira bile. Nola ikusi duzu proba hori, izeta? Nik uste, baloratzeko gara azkenian txabola ez, pixka gaizketak zaizuen, azkenian helburua da, txerrik barrun gehatzia ez, naiz bat sartu, bi sartu, hiru sartu, barruan egotia ez. Ikusten zuen txabolatik atia bizagra buntzatare bai txerria tengo zala ez. Baina txerri barrun gehauzan, majo? Bai, baina ez demo askon zuek aldengo zuen txerria zeitzun. Txerri bat barruan zitzon. Baina bukaguanean ez zuen aldein? Ez, baina helburua nagusia baserrikoa da txabola egonkor bat eutzia, atiekin, eta txerria barrun mantentzia, eta hori etzen nuen. Lortu ez, horretik ulertzekoa da, behaiek irabazleek izatea. Bai, baina ez dizu... Igori ulertukoek, baina... Nik onartzen dut, beraiei emantzizaien irabazle bezala onartu inun da orain. Ai, noski. Kriston kritika pila entzun ditut, baina bueno, nik onartzen jarraitzen dut. Nik ez kritikatzen, lana hona nintzen duen, txerretxe sartu zen duen, baina txabolak inetzen azmau. Ni uste helburu ezala txerrik sartzea, orduan txabolea, oain txabola, bueno, nik han emandako azalpenak imitzet, helburu ezan, proba hori irazteko txerrik sartzea. Txabola egonkorra egin behar zan. Egin behar zan. Eta batez be hor kapituluan ikusten da nola adituek ikuskatzen dutela eta ikusten dute eta parekatzen dituzte bai talde urdinak edo bikote urdinak eta gorriak egindako txabolak. Egonkorragoa urdinena. Esan berda, eta txekorran garaian, orduan gure itxitura asko ze hobeto zeon, egonkorragoa zan, eta ez dakik guri zeba etziguen guri eman, orduan proba hori. Adibidez, bai egia da zuen kasuan materiala etzala dan erabili, baina nik esatet, nik adesten hona detikan, zoriontzeko dela, maiu erabili eta erramintak adez goiko ketzun ibili. Hiltzeekin. Eta adez maiu, baina beha adez atrebitu zan. Jo, maire ere jozi, holar porrakin, baina maiu bat erabili. Ire koñata, Rosa. A ber, nik ez duten ulertzen da, zertako balio esan zioen beste bila ikiston txabolak egon karrokitzia, txerri guzti kanpo bali maz dauden. Vale, mucha txabola, pero poca cosa. Bestiak txabola bat zekaen. Aiziak iloringo zala? Ba igual, baina txerri jabarruan zeon. Galdera bat. Ikusita ze pasazan txekorren auzolan frogan daula, zeba jarritu zuen lau taulak hain baju. Jakin da txekorrak saltatzen zuela, txerrik saltauko zuela, altura pixka gehiago eman. Txekorran altura ikusten berdek eta txerrian ere, bai. Txerri salta bide. Zenuen imaginatzen, hainbeste salto, hain handia hain behar zuen. Ni txerrian paren hau da ez dit, hainbeste salto egiten. Osea, nahi tezan, azkenen... Baina zaindari lanak egiten egon zinen. Zaindari lana egiten zer gertatu zen? Ies egiten zuten? Ba, esango zen, ostia. Ez que ez dakitze zan, baina nik hor ibili nintzen hor bentsat ingurun. Gero baita, baserritar bezala nik uste, txerriri lasto fardotikan lasto batzuk hartu eta lurrea bota ezkio txerri hor txegeituko zala lastoekin eta ez zalateako. Zipatzen nahi naiziabikin, guain derrepete baserritarra. Nei baserritar bate baino gehiak izan diten. Baserritarak itzen bado. Nei baserritar, ez, ni kaleumea naiz, Ez de baserritarra beha. Ni kaleumea naiz, baina baserritar bate baino gehi esan dit. Oaintxe programa batean jundalako eta zila badaukelako pertsona batek, gu baserritara baino bastante gehiago daki. Begia esan pila badaki, baina esan bera... A ber, Xabi zer esaten duen? Ni tolosako naiz. Tolo sabe. Ahuntzekin ere, gogoratzen duzu begira, beste esperientzia bat izan zuten,
beste desafio batean, hartan irabazi zenuten, hauntzena eta sokena, gogoratzen duzu, ipiniko ditugu, jarriko ditugu irudi hauek, Eneko eta Unairen aurka, eta Eneko eta Unaik, bai Enekok eta bai Unaik, kalera jaitsi behar izan zuten. Hemen zuek poz-pozik jarri zineten. Ez zenuten espero, irabaztia? Ez da pozik jarrio ez, beti irabaztiak beti emateizu postasuna, baina zure taldeke dira botatzen dituzu azkenian, da hori taldiantzako ez da ona. Hori aipatu nahi nu. Ez da ona. Bikote gorri batek kalera jaitsi behar izan zuen. Ezen lehen aldia izan, zeren gogoratzen dut Miren eta Markoren kasuan, eurek ere gorri koloreko bikote baten kontra egintzen duten. Bai, zigor bezbeta. Bai. Zer, asko hitz egin da horretaz. Ez dakit, gaur egun 6 bikoteen artean 4 urdinak daude eta gorrien taldean 2. Nik adibidez... Horrakatx bat dago, zuen artean, egindakoa? Ez, nik pentsatzen dut... Nei adibidez, Unaik eta Enekok gu aukeratzea nik normala ikusten du. Nik usten dut pareja bakoitza... Urdinen kontra joan beharrean? Nik esaten dizut, bakoitza junda launtza helburu batekin edo, ez? Eta nik pentsatzen dut, zure helburu elortzeko, bide erresa hori balima da, edo nahiago balima dezu edola, eta nik ulertu inun da, gaina, nik enun gaizki hartuta, ez errez? Marko, momentu bat, begira, jarriko dugu hemen komentatu dudana, denok zenbatzen badakigu, eta azken Natala ikusi dugunean, azkenean, begira, hoiek dira, gorrien taldean gelditzen direna. Baina ze kalidadea da unor? Kalidadea, ez da kantidadea. Ez da kantidadea, importantea. Azkenen jokatzea etorri ganea, ez? Azkenen normala da, irabazi batzu, eta berdin du azkenen, ez du hainbeste berdin, baina... Berdin du. Nere ustez gauza izan dek, azkenian... Nik segundu bat utziazu, barkatu. Telmo, bukatu lasai, badago denbora. Nik ustez azkenian, helburu, jokuan helburua, bikote batek irabaztegu, ez? Eta hemen batek badaka, idea desberdinak bakoitzak, batek nahi du bere burua salbauta aurreain, eta beste batek nahi du, kalea junber baure, pentsat, beste urdinan kontra jutia, ez? Osea, nahet esan, baina, gori azkenian bakoitzan erabakia da, eta... Maider. Nik esaten dezatik, pila bat aldizaikia kritikatzen, talde gorria ez dala pina bat, edo talde gorrin ez daula komunikazioa, edo hola, ez? Baina, adibidez, izeta bat galdetuko diot, iruditzen zaizu nik, adibidez, igual, 1 kiloko bola bat altxatu dezaketela? Ez. Ez, noski, ez. Orduan, berdin da nik komunikazioa eukitzea honekin da, 100ko bola bat jartzen malima dioz hemen sekula ez detela altxau behar. Eta esango izut, zu hona zehar... Baina beste froga batzutan bai. Baina ez da, esate izut, baina ez dare froga batzuk... Mantzizidorrek askotan esaten du indarra ez dala bakarrik fizikoa. Baina ikusten oso demostrau zenuen. Bueno, baina aula. Ez que behinan, izugarri izorratzen dit, zeuen burua ahultzat hartzia, zue taldekikoak fiziko indar gehiagoak elako. Aiderrek erantzuten dio. Zuk badakizun ize pentsatu nun nahi bola horiek ikusen ditunen? Aizien ere taldek, venga, ikusi gai irabazi barra oketan zen, nik bola hori ezin da moitxu. Osa, nik ez daukut indarrik bola hori moitzeko. Telmo bai, eta pilen artian, Baina, daude pila bat gauza nik esaten detela, hostia, eske ezin dut, eta nahi da konfiantza jarri, nahi, hobena nahi zun guztie. Baina ezin detela. Horrekin zesan nahi duzu, talde gorrin bi bikote fuertenak gehatzen diela oin? Haupa talde gorria. Berak egindako galdera, Maider, berak egindako galdera, hemen ikusten ditugunak fuerteenak dira? Bai. Osea, iruditzen zait baietz. Nerea? Niri asko harritu ninduen gainera zuek ikusita pixkate saio osoan zehar eta bar, nahiko dolberoko azeazuz, Telmo, eta zuri baita ere ikusi zaitugu batzutan, horre lanean zaudenen ez da, gauza batzuk esan ez eta, galdu zenutenean, etzen utela, ez dakit amorrurik izan, etzen uten ezer esan, etzen uten inorren kontra jun, etzen uten gaizkitzein, ez dakit, ja pixkat burumakur hasi zineten, edo ja pentsatu zagian kalera zindoaztela. Nik azkenen, ez dakit, iritzen da momentua zaudean, guk nahi txabola, zenbat txabola pasatu dugu. Horrek eragina izan du, zuengan? Lehenengo egunetik, eta fizikoki jende indartsu ire pila bat notatu zaio. Txabolan egoteak? Bai. Galdera bat, zuek lehiaketa irabaztea juntzate? Ni pertsonalki berez bai, baina gero ja egunak pasatu ala, esan de, nik aldiaten amango dit, eta iristen auken leku baino, irabazi ezkeo, ondo, eta bestela,
Ba, igual falta izan zaizue, konfiatzea zuen gan gehiago eta esatea, Ni konfiantza panetxekan, baina ja, azkenian badek, boste jangabe besti, azkenian nekia dek eta zenik alnin momen, osea... Baina azkeneko froga bat ere irabazi zenuten da, oso ondo eta oso ondo intzen duten da. Horrela ez duen ikusi olako buelta, ez dakit animikoki indartsuago edo? Lehen Marko komentatu du, auzolan proba irabazteak gorrientzat txute mouko bat izan dela, animikoki edo animoak gora eramateko proba izan dela. Hitz egin dezagun beste auzolan proba bati buruz, hemen asko hitz egin baita Bilbon egindakoaz. Maiderrek protagonismo handia izan zuen, ikus dezagun. Ni jarriko nituzke, txingak, ingude, aizkora, lokotxak. Talde irabazlea! Talde urdina da! Zorionak! Nik sartu etanka, eta nik erabakiet, eta nik inde dana, eta nik dana. Ni harrituit, trontzan nola jarruten Telmo eta Maider, ez? Pizka bat! Pizka, dain naiz! Telmo, bukaeraino! Guri ondo terre jakugu. Nik daukaten sentsazio bintzat izan da, estrategian fallatu duzuela. Eta alare, orain esaten dut, beize plantea barko banu, berriro iguala jarriko dukela. Una indeu, baino, bati beste aukera batzuk eguele honeik ezeben, funtzionauleik ezebenak. Maider, antolaketa berdina egingo zenuke? Orain berriro egin beharko bazenu? Bai. Zaten dizu zergatik, beida. Segundu bat, Ni eta Tania gaude oso limitatuta eozein proba iteko. Eozein proba iteko oso limitatuta. Orduan, nik inguden gelditzen malima naiz, ezin detela altxau ingudea, alperri nao. Ni gelditzen malima naiz txingatan ezin detela, alperri nao eta trontza, nik inda dauket trontza, hori baino pizkato beto, ez dut esan askoz beto, hori baino pizkato beto, eta orduan pizkat izan zen estrategia hortik. Eta berriro esan nahi dut, Akatsik ezen egon orduan zure ustez? Estrategian, ez. Osea, banaketan, lan banaketan. Ez. Karmele. Ez, nik esan nahi naben, arraro egiten zaidela nola talde gorrixen, lehen esan duguna Asierri buruz ez, orain dirudi Maiderren erroa izan dela hori, baina bestiek desberdin pentsatzen bazabien, zagatik ezabien esan. Zeinek esan dizu zuri bestek ezberdin pentsatzen zutela? Horra agertu da. Ainizek esan do gauza bakarra, Ainizek esaten zuen, igual beste estrategia bat izaikela. Asier zeon ados, beak bere bikotekin proba hori iteko. Eta bale, ja, Asier, zati Asierrekin zon bat eta 85ekin, makurtuta azkenen lesionauta dana egin zan, zatik tiroiak eta ematen zizkion. Baina Asierrek zein bat zon. Egokiena zen? Taniakin? Eta Taniak txingaltxeka altzatzen ditu 25 kilo bakoitzen. Zu berdina egingo zenuke. Iruditzen zaizu bai ez zuri, Claudio? Nik zuri egiten dizut. Nik ere uste berdinengo nukela antolamentua. Eskerrik asko, hombre! Ekipo hortan, hori antolatzeko, Maider baino hobeto inor ez da hola, ez? Mundu hortan dabil azkeneko urte askotan, gizona dakana, eta nik uste inor ez da hola egokio, hori organizatzeko, ez? Egia da, nik uste inorrek elukela egingo, eta zuk... Nik ere estrategia horrek erabili. Eta gero dauke segundu bat, barkatu, gero dauke segundu bat, zergatik, Jokinen lagunak erabiltzen dizon aurrekon trampa hitzen, ere senarrak etzon esan trampa, esan zon desoreka, eta jakin, Jokinen hanbarrun negutegin galdetu niola nik, aber irutzen zizaion aukera minimo bagen eukala irabazteko, eta beak oso humil programa guztin erakutsi zon bezala esan zon ezetz. Osea, beak lehenengo egurre 10 minututik gora pasau zitula eta esku txikitu zitula. Ander? Eta nire senarrak etzola trampa hitz erabili. Bueno, orduan igual problema hongo zan, Jokinei askoan ustia, baina Jokinei utzi bazien, Jokinei beri eintzun. Nik ez nien aiz Jokinekin sartzen, nien aiz inunga momentutan Jokinekin sartzen. Planteamento eo, ez dakit, nik igual talde ondo izatuko anun, igual ebiliko nun, igual kanbiatuko nun, baina nik uste askoanen aizta Jokin ezatea lehenu asizian. Orduan, naizta bi ez dakitena jarri, aukera iguala zuen, o urdinek aukera gehiago zuen irazteko. Nik ez dut esan horregatik galdu deunik, nik esan dizut deskompensatuta zeola, eta zuk aurrekon trampa hitz erabili zenun, da nire senarrak etzola trampa hitz erabili. Esan zon,
desoreka bat, ez dakit nola esan zamaio, trampa ez zon esan, Nik uste talde gorri faltatzen zaiola jokin eukitzea talden. Oi, proia. Gu daukeu asier, eta gauden kantauz asierrekin, eta petatu, eta iniz, eta danakin. Baina zer daukazue talde urdinaren kontra, zerbait izateko? Nik talde urdina ez daukete zer hartze, eskez ez ezagutzen talde urdina, eta nik eskez daukete zer berain kontra, ez dakit zergatik aizaten zatileno irratin baita, ez daukete ez zer talde urdinen kontra. Marko? Nire ustez, estrategia hobeto hain altzekela, azkenen Asier da altuena, eta aizkolariak azkenen altua dira, ez? Gorputzkera handia dakate, eta uste eta Asierro robeto ibiliko zela. Eskerra mindegi ez duen ezautzen hane. Baina... Eskola txikiak eba diala. Baina azkenen hobeto ibiltze dianak, altua dira. Asierrek indar gehiago botako azkenen unai edo... Aizkoran bakizu. Aizkoran bakizu. Ibili naiz pixkat. Begira, bueno, haizu, Markok iritzi bat du eta Mirenek beste iritzi bat du. Talde gorrian batek esan du pine izatearen falta, baina gero beste alde batetik zuek esaten zenuten familia bat, esan edut zuen arteko harremanak oso onak izan direla. Berak esan du. Baina zer da Taniana pasatu zanen? Telmok ere hitz egiteko aukera du eta nahi du, bera. Aurrera, Telmo. Ez dakit, Peña, urdinak, bai, gu Piña, maitasuna eta bestia, eta etorri dira bi hiru negutegi, eta bai, ni naiz protegido eta bestia ez dakize, baina antetik zaska. Da Piña desestrukturada. Ez que ala, Oier da Andrearen laguna. Gabon. A ber, bai, normalen ikusten dena da, galtzan danean proba bat, eta ikusten dozunean azkenean zu konkursotik zure jauzi alzarela, da, jabe, hainbeste jente erlitutea da Piña hain itxitego, eta ondo esaten horien moduen, tanto Andreak Goikok eta Lucia, Piña itxie direla, da, ikusten dena ja hortik zez urten dala jaba, eske, desestruktura biten hau bebai apurtzu bet. Hor zinatu ez etxe, orduan ez dakit zer da hon diskutitzeko hemen. Da, karo, aurrestik, zelan ibilidera superrondo, probak iribazten, nik ez dut atzaketan bapez, esan da bera, bueno, normala iruteten jata, zuen grupoa egotea apurtzu bet, igual publikoan biztara, apurtzu bet, kaskartxoa, segon sari, denpora guztien zuen kontra. Hori da gitzen ez ikusten dana kanpotik. Gorrien kontra egin dutela, legia, hori esaten duzu. Ikusi da asko, haurik egon direla, nori bota izkorakadea, eta tal. Hor dauzkagu gainera, Miren eta Marko, baina horrekin zenak esan. Nik uste talde gorri Piña bat izango animazan ez zinetela bata besten kontra duela. Baina, froga galtzen maue eskora elkarren kontra sartu, berdien. Galtzeanean dana da, zikina eta bestia, da irabazteanean. Patatu hori zuek esaten, hori ekipo gorek erabiltzen da joku zikinena eta, Azulek ez da erabiltzen hori. Orduan gaizki haituko nini. Hori da zuen leloa da esken batean. Maider? Erakutsi. Nahi iruditzen zait, hainbize Piña ez dakizer, juten geanen, gelditzen dan jendea, beti gelditzen da super triste. Juten da, besarkadak, nik adibidez Asier, esan ditu nahiek zuri bereziki emateko, zigor juten danen ez dakizer. Ez zait iruditzen, guk hartu deu jokue, kriston kiroltasunez, eta nahi iruditzen zait, sartu gabe pertsonalki inorretan, bastante txutxumutxu gehiago eta bastante, mierda, esango nuke, urdinen arten kamaran atzen, ez dakiz zer, pasatzen dala. Eskerrak esan ituela esagutzen, Ez, ikusten nahi izena. Claudio, Tania etortzen da, ez zaigu gustatzen. Tania juten da, ez zaigu gustatzen. Nahi etortzen da, moratu eda, bestea. Eta guk... Hemendik aurrea urdinen ze hori jokaera ontsi hemendik aurrea ikusikoa. Gehiago toloak gehatzen dira, hemendik aurrea ikusiko dut. Zer pina inda daukazuen urdinen. Itxosik ikusiko baitugu ze badak. Zue urdinek auzolan proba galdu dute, belar bolen inguruan. Baina, haizu, Maiderrek behin, gainera, Basarrian komentatu zuen. Begira, Claudio, hemen denetarik, egun batean denetarik bizi dugu. Poztasuna, parrez gaudela, handik ordu erdira negarrak, egia da, zuk esan zen idala. Bai. Baina, Maider, gauza bat ezango dizut. Hori guztiak, sentimentu guzti horiek, pertsona berean kontzentratuta aurkitu dugu eta zure ondoan dago. Bera Telmo da. Ezin di, tío, irrista, huiten a motel. Hoy no venida,
Pizka bat, pizka, dain naiz. Telmo, apoia egurrean hanka, aurreko hanka egurrean apoiatu. Apoia hor. Tiratzea. Resbalau. Nadia, das una puta mierda, ya está. A ver, nik hau... Tu aguria, ya, puin goikoa, no te jode. Siliko beto ziok. Telmo, animatu pixka bat, ozer? Oain que jatzi alperriek. Venga, Telmo, hombre. Buen Dios. Enao a dos, eta ya está. Enao guztua. Budoi altxa barko zu, ozer? Madre bihar. Antzia ez dut esango antziedadia, baina pixkat nire buruakin azerrau naiz. Me cago en Dios! Oso zein berko duga, ez? Pisa, indar pixkat hartzeko. Gorri ye. Telmo, olakoa zara. Rosa koñatak esan zuen, hemen. Alakoa da, eta hala, ikusi du. A ver, hogeita lau, demora askotan aizten, mokin, bueno, oza, hor oso gutxi agertza, alare. Nik esan nun, vamos, aiora un poco. ETV-ko reality guztitan ikusi nahiko nukela, Telmo. Iruditzen zait oso lehiakide divertigarria eta bideo asko maten ditun pertsona badala. Eta nik lehen maiderri galderatxo bat inen nion, egia da, netzako hasieratik ikusi ditu da oso pertsona inteligentea, oso emakume inteligente, fuerte. Eskerrik asko. Bai, eta iruditu zait behar bada, eta nire galdera da, zegoen flipatuet bizkat hasierrekin daukazun harreman on hori, eta zebat miresten dezun. Jakin nahiko nuke zure inteligentzia ikusita benetan, nola eraman dezun benetan, hasierrekin erlazio hori, ze harritzen hauna da, netzat badezu lider zen hori, izan zaitezke lider bat, eta behar bada hasier topatu dezu pixkator, ez oztopo, baina bai, zu baino igual zure gainetik da hola? Bueno, nik hor nire azkeneko negutegin esplikatu nun, zergatik nahi nun hasierrek irabaztea, ez da azaldu, baina esplikatu ingo de berriro. Ni naiz kaleume bat, ordiziarra, Zumarragako baserri batea ezkonduta, eta miresten dut pila bat nire senarra, zati da, benetazko baserritarra sentidu danetan. Osea, esango nuke baserriako bizi dela, eta bueno, baserria maite dola, eta transmititzen dola bere umei, eta inguruko eozeini. Eta hasierrengan, baserrian neuken olako pertsona bat. Beakin hitzeiteko, beak zeon denbora guztin laguntzeko, kriston txarlak ematen zizkigun, txarlak esatizut esplikatzen zigun zertzan baserria, eta irutzen zaiten benetazko baserritar batek irabazi barra daukela hau. Ez dut esaten talde urdinen, ez da unik, baina eske ez dut ezagutu, ez? Nik orduan defendituko dut hasierrek irabaztea, talde gorriek aurrea jutea, eta ez balimada hasier irabazlea, petatu eta indize, baina gora hasier, gora talde gorria. Talde urdinaren inguruan gauzak ere esan dituzue, batez be Maiderrek eta agian baten batekor erantzuteko gogoarekin gelditu da, lasai hitz egiteko aukera izango dugu, hori bai, hauek toki berezia, badaukate armailan, badakizue, ongi etorri kalera. Txalo bat eurentzat, Telmo, berotua hotxa, berotua hotxa, zeren badakizue, gaur zer izango dugun hemen, momentu historiko, ikoniko, nahi duzuen guztia esan dezakezue, baina egia da. Entzuten duzue, bai, eta hemen ikusten dituzue protagonistat. Bat Telmo izango da, eta Zurine Hidalgo hemen taula honen gainean, eurek elkarrekin, lokaleko lehiotik abestuko bai dute, Laizter! Gauza bat, kinelak egiten, jaza dagoeneko urrengo atala, 9. izango da, 6 bikote gelditzen dire, eta hoien artean, nik galdera egiten baldin badizuet, eta zuek, ere, txetik txioak bidaliaz ere, zuen kinielak egin ditzakezue. Lehenik eta behin, nik galdetuko nuke, irabazlea gorri kolorekoa izango da edo urdin kolorekoa izango da. Zeintzuk dira favorituak, finala gertu da. Suabe, Harri, a ber, ondo? Adibidez nahi oso ongi ikusi dute. Izaskune bai bikaini. Bai ba! Alde gorriko bikote indartsunetariko izango da. Tania, hori da zure kolorea? Niretzat bai. Niretzat orain dik horria. Venga, eskerre de puta madre, hartu lasai. Open zara. Venga, espalari! Maziok! Onda guztu dana! Tira!
Urkik esperientzia asko, denbora gutxian zenbat metro bota dituen. Edurne segurtasun handiakin ikusten da. Ikusi hau. Anda! Urdinak lan txukunagoa egiten ari direla. Perfecto. Favoritoak, bueno, 9. atala, horrek esan nahi du jadagoneko txampan gaudela, azken txampan gaudela. Gorri kolorekoa edo urdin kolorekoa irabazlea? Gorria! Zein da favoritoa zuretzat, Manzi? Ara, pentsatu behar du. Izaskun da nahi. Izaskun da nahi? Zuek ikusten duzue, Josu? Ikuste hor papeleta askore petatuta inize dauzkela. Nik bikote bezala lan ekin duenak izaskun da nahi bai ikusten zituetela oso konpenetrauta, Nerea? Asier eta Tania, bai. Zalantzari Lantzari gabe. Jokin Andreak nahi irabazti, baina fuerte ikuste ditut, da Asierrei isiltzeko bakarrekan, Asierrak eta Taniak irabazti dut, porque egon da programa guztia joarea jotzen, esan ez, Taniakin ezin dura irabazi, eta nahi dut Asierrak Taniakin irabaztia. Xabi, berdin pentsatzen alduzu. Ez du berdin pentsatzen, esan. Nik nahi dut eta espero dut Jokin Andreak irabaztea. Jokinek guaina arte demostraduna, aurreko kapitulun etxea jundaren ikusten, beak mereziola aurtengo edizioa eramatea. Jokini pasako zeidu zuri bezala aurreko edizioa. Favorito izango dala, baina ez duela irabaziko. Espero ez ez. Ez da zaska bat, Jokin izango dela, Jokin eta Andrea izango dela publikoaren favoritoak. Andreak ez du zertan, Garbi. Netzat nahi izango da favorit. Merezimentutik. Ez, baina esan nahi dut biak, hauek Amador eta hau izan ziren, publikoaren favoritoak izan zineten, aurreko edizioan. Orduan, izan daitezke Jokin eta Andrea, bai, Ibai? Ez, nik usteot, niregatik, nik ikusitxan nire burua Jokinekin apur bat zehaitzen azez, gaztia da, oso gaztia, eta demostra dau temple bat, demostra dau jakinduria, demostra dau abilezia, demostra dau dana, osea, talde urdinak funtzionatu moduan, Jokinek erundau taldia ondo, ez dau jarri bere burua inoiz kapitain bat izango baliz bezala, taldeko... Jokinek dena indu da, todopoderoso. Jokinek daukora erako demostra dau, maiderek esan dauen faltagako baserritarra talde urdinen, nire ustez da Jokin. Zati, Jokin da, 22 urteko mutiko bat, daukola... Bai, onartzen ez duena bola portu duela, onartzen ez duena. Iratirapuk ze musika jarri duen, Jokini buruz egiten dugunean, entzuten duzue. Telmo, ados altzaude? Ez. Esai, ez du da? Ez, osea, irabazi duenean Jokineatik izan da, galdu duenean ebai, hori lidertzana nik ez diti. Eiak esan ez ez, porque bakarrik itzeiteik hor, talde hortan. Ta dek, beak esan dakoa, danakin berdie. Ba, bueno, eta gero zio bere laguna, ba, ez dikela onartzen gaizkiteikela, ba, bueno, ba... Barkau esatea, Telmo, baina zuen talde gorri egon zate. Gauzatxo bat, bere laguna, Ander, Telmo! Ba, nahi kejatzen haitu jak. Zuek Asierrekin hola xeontzeate. Beida, bertze esango zuen Asierrek. Baina nik Asierretaz ez diatez errezan. Jokin izan da, merezi izan dolako lidera izatea eta hola xera mando. Baina nik ez esan dik. Nik ez dut esan, nik bere burua, nik ez dut ikusi momentu bat denbez esaten, ni izana ez gaur kapitaina, ez dut entzun. Ez dekaitu, baina askotan ez esateik... Agindu behar ematen zituk, gehienak eta urkik. Maider! Nik, nahi iruditzen zait, Jokin, Urki, Asier, Petatu, Mutietan, Ainizek superindartxu, osea, eozeinek irabazi, osea... Baina hemen bikote batek irabazten du, baina segundu bat, bai. Baina utzi dazu segundu bat, zeti hemen nahi esaten Asier matxakatu deu, bueno, astero ez dakizer, bea bere burue, bea ez dakizer. Irutzen zait, norbaitek ondo ikusten bali maditu atalak, Urki eta Jokinek beraiek erabakitzen dituzte gauzak, eta derrepente zu kanpon, eta zu kanpon. Ba, igual bai merezi dute besteek edo ez dute merezi ez dakit, baina beraiek erabakitzen dute. Eta Jokinek baten esan zon gaina, hola, en plan, guk patatat danok eman barra dauzkeu. Eta bestela, erabaki deu, itea ez daki nola. Erabaki deu, osea, jazta erabakitazion. Ander. A ver, Maider, oan nik gauza esango izut. Esan. Zu talde urdinen egon bazinean, eta Urki eta Jokin uki bazen itun, kanpun utziko altzen itun. Ni neon talde gorrin eta nau superarro talde gorrin neotez. Galdera hori ez da. Galdera ondo atxu. Ez, baina, eske, eta zuengo bali mazinen talde gorrin Asierre ingo zenion kaso edo nahi ingo zenian kaso? Arrazo jau nahi?
Arrazo jaunai, ikusin bihar, zein edun? Ez, baina zein ingo zenion kaso. Nik egile esatian izu? Bai, estrategiatan edo gauza dozeinetan Asierrei edo nahi. Ni neidea emango nun. Begi ondi jakateta. Eta ustezu, nik ez detela eman, ala, edo Bilbontzat ikustezu nomina honin dutela. Horregatik esatet, Jokine kritikatik jozuen, inorrek kontra egetzion itxen da. Inorrek etzial, baina gauza da zuk ikusten dezuna beste bat ze pasatzen zan. Ez, horan egin jarri zati bai. Jokine planteatu txun bezala, irabazitxo proba egetenak, Eta hoi garbi do. Mairet, eta nahi berriro txalotzea, venga, Jokin eta Urki eta talde urdina, baina ez dala hori hola. Osa, esaten dizut, guk erabakitzen genitxun metana zigorrek hartu zon. Bilbokoa nik hartu nun. Eta beste gauz askotan Asierrek hartu zen zati beha zan aditxuna. Punto, pelota. Eta talde urdinen Urki eta Jokinetik aparte norbaitek esango dit 8 ataletan zeinek itzeindon edo zeinek eman dut. Haiek ere haua dakie, zabaldu aldabi eta baina haua irikitzen denen egurra Jose Carmelek itzegin nahi du. Nor, Camilon aterako dugu berriro. Isin duzuen? Camilok behitu nola esan zabiz... Igual da Camilok nola esan zon, Camilon posizio ulertzekoa zan. Bale, Camilona, eta bestiek ez dakia doik. Bestiek isilin zili dabi. Orain gontan. Nahi guztua ikusizten duten ondan esaten dienen zu nekauta etorriko zea goizen proba indezulako, eta behak esaten dut ez nien hau nekauta, gu ez gaude nekauta. Baina, bueno, jazta, kanpon. Eta orduan goikok zaretik esaben esan ezebez nahi jokatzeko, zaretik esaben esan ezebez Edurnek, edo Luziak, edo Andreak, estia gixen, haiek hitzaita dute bestiek ez da belako berbaiten. Nik ez detela kritikatzen Urkita Jokin, nik kritikatzen dut guri kritikatzen digutena gorriri eta total urdinen iguala idela pasatzen. Ba, nik kritikatzen Jokin eta Urkiren paktua. Guztiz, kritikatzen dut hori nik. Zeba. Ba, nik uste, bai, ze azkenean, beraien artean babestu iteia, eta orduan ez dilete izaskuni, induen lanakin, ikusita du egin duen lanakin ere, pixka babestu inbarko zilotene. Zeba. Ander labor. Nerea, Twitterren ez zu asko kritikatzen, Nor? Twitterren ez zu asko kritikatzen, beira, ote naiz, eta gehien Jokinen alde itzetxezu. Beti esan dut Jokinen lana osona dela, baina bere estrategia eta nola egiten duen jokuan Urkirekin paktu hori, ez duela onartzen gauzak, lehenengo programan bere burua aurkeztu zuela eta gero izkutatu intzala baserritarren batzarren, gauza horiek kritikatzen ditut. Lana egiten, ez denok ikusten dugu sona dela lanean. Twitterra ipatzen duzula, Laister John Fernandezekin bat. Egingo dugu, zuek ere etxetik zuen iritzia ematen duzuela. Kiniela, egiten ari gara. Nortzuk irabaziko dute baserriaren bigarren edizioa, Rosa? Estoy por levantarme. Ez dakit. Parkatu? A ber, ez dakit, baina nik net petatuta inizekin. Etzako, Zuek, parkatu? Nahi duzula petatuta inize. Nero ustez honen adia. Netzako finala izango zen, joara joduten bikoten arteko lehia. Eta ados naho iztetakin, eta pena bat eitzeni izan airen alde naho, baino Asierrek eta Taniak, behin joarea bi aliz jota eta bidena ikusita gero, bi haiek baserri irabaztea, izango litzateken ikuset mundiala, baita Asierrentzate bai. Bueno, gutxi falta da hori jakiteko Marko. Marko? Asier edo Jokin irabaziko dutela. Asierrek edo Jokinek. Eta behien parejak... Gogoratu behar dut, ez bakarrik batzuk esaten uste detela, ez nahi duala. Esanet uste detela. Eta zuk nahi izatekotan zein aukeratuko zenuke? Ba, ez da, gorriko pareja bat, berdin zaitze pareja. Gorri bat. Petatu eta inize izan daitezke? Bai, azkain berdin zait. Biekin ondo nahi. Eta ikusi da, pixkanaka gora zelan jun diesan, bai bat eta bestia. Soixonak Mari Carmen, zeme darra kasu. Eta meritokrasia aldetik nik uste merito handixak atela irabazteko. John Fernandez, 22 minutu, amabiak izateko. A ber, ni jakin nahiko nuke Euskal Herriko txiolariek zer esaten duten, konta idazu. Bueno, pixka bat denetarik komentatzen da, eta hainbat bando badaude Twitteren. Adibidez, hementxe Einara, aurreko astean hementxe gonbidatu izan genuen, Einara Artizarrek esaten du, nahi eta izaskun izango zian las justas ganadoras. Probetan demostratu due, onenak diala, baino pertsona bezala hobiak. Beraz, behaiek biantzat horrela txaloak jaso ditugu. Eta gero, beste tuit batzuk ere jaso ditugu. Adibidez, Ibonek esaten du, Ainizer kaletar ordena da niretzat, haupa azkoitxiko kastie, beraz, suposatu dezakegu Ainize eta petatuk irabaztea nahi duela. Bestalde, Oiertxok, hau gora urdinak esaten du, beraz, urdinetako norbaitek irabaztea ere etzaio gaizki iruditzen, eta bestalde Claudio hemen Twitterren momentu enten
gauza batetaz asko hitz egiten ari dira, eta da, hau, eske jendeak ez du lertuko ze epikoa izango dan lokaleko leiotik berrize kantatzia. Honekin utziko deu, Claudio, baina eske jendeak daka kiston gogoa hau ikusteko Twitterren, beraz. Guazen, bueno, Telmo, hasia hotxa prestatzen, Prestatzen hasi da, Mitiko, epiko, ikoniko, historiko. Genetik izango da. Jon Fernández, eskerrik asko. Gero arte. Joarea, berriro. Joarea, Natalia. Jodu Joarea. Badator, Natalia. A ver, Natalia, Joarea jo duzu. Bai, zuk. Bai. Zergatik, zertarako, zer delata? Hau utziko dugu gerorako. Bai, bale. Gero azalduko didazu. Bai. Baina zer a ber, hemen favoritoi buruz kinielak egiten ari gara. Zuretzat, zein da, zeintzuk dira irabazleak? Niretzako bi emakume, oso indartxu, eta... Izasko honetan nahi? Ez. Miren eta Esbeta. Zer dinosu? Burutik ondo dau? Ze? Bilo kanpoan ez gaude ba. Kriterio bai, horregatik, lasai. Bai, ni lasai, no? Lasai. A ber, Natalia, kanpoan da. Kanpoan daude biak, Eta Esbeta ere kanpoan da, pasaden astean, hemen egontzan. Bai. Eta zergatik esaten Bueno, bi emakume indartxu ikusten dudalako, eta, bueno, batez ere irudi batzuk ekarri, bideo bat ekarri dut ikusteko. Bideo batekin duzu? Eta hor, arrazoiak ematen ditu, zertarako, Esbeta errekuperatu behar dugu, eta miren baita ere, berriro ere, sartu behar da baserrira. Oso ondo, bideoari pasa. Bai, mesedez bideoa, aurrera. Esbeta eta miren, haze parea. Asteko langile apartak. Esbet lana. Lana, hori da. Esbeta, lana. Bestela miren aserre jarriko da. Kontuz. Hor daudenak eta hau prau ez duenak, dana prau berlepela. Errengan, gaur zu, bihar zu. Ez izutu lasai. Bikote honetan maitasun handia ere badago. Ikusi. Maitazunagatik Euskal Herri raito herri nahi? Miren, zuzara lehiakide kompletuena. Denetarik duzu. Taldekide ona, borrokalaria. Eta batez ere, amariko berena. Amalana, laulana, eta dana merkotelako. Eta gauzako kertzen badira, miren ere abokatua da. Baina ez noa dos. Hemengo estatutokin, da epailen joerek, zindi estatutuak. Irabazteko dena emango lukete. Joko zikina ez, baina lapurretak, bai. Zuretzat, ilargia, lapurtoke noke gauero. Eta frikismoa ere, ongi etorria. Ze frikia. Errusian ere, Esbeta irabazle. Errusian eta Euskal Herrian, Esbeta eta miren irabazleak. Ez duzue horrela ikusten? A ver, baina mirenek ere esan du, hauek ja dagoeneko lehiaketa utzi dute, ez daukate aukerarik, ez mirenek, ez Esbetak, bez? Bueno, beste opzion badakagu. Zein? Repeska bate egitera, eta... horregatik horretarako ekarri dut, Joarea, eta repeska bat egiteko, eta... Baina zuk uste duzu Joarea Aladinoren lanpara dela, osea, miraiak egiten dituela. Ez, baina, aizue, oso ondo ikusten dut bikotea bezala. Bueno, bikotearen 150 hemen daukagu, berak proposatzen duena, miren, zer esango zenioke, berriro sartuko zinateke? Bai, baina urdinak kalea bialdu gintuzke, Ara... Bai, jo pixketian. Gustoa, miren eta Natalia sartu genetun, bik, gustoa. Ez favorez. Lasai, nik ez du nahi berarekin sartzea, lasai. Miren, gauza poliziak esan ikiztu bidea. Baina, beti horrela dago, beti horrela oso gaizkimango binek horitan. Bai, asko, mejor de lejos. Baina, eskatu du zure repeska bideoan esan izu, gora ipatu dizu pila bat. Hombre, ya nahiko. Haude, gemakumea. Nahiko. A ber, baina beste arrazoi batzuk ere badaude? Hauek biak... Bueno, mapa, mesedez, mapa Euskal Herriko mapa eta Errusiarko mapa. Eta Errusia hemen egongo da? Bai. Eta noski, Esbeta eta miren irabazi bat luke, bueno, Esbeta baserri modua Errusiara eramango luke,
harreman komertzialako beto edukiko genuke, kriston baserriak irekiko zenutuzten hortikan, eta gainera batez ere, gure baserriko ikurriña hortikan ipintzeko. Arrazoi makroekonomikoak daude. Mikro, makro denetatik. Eta gainera, beraren amari baita ere lana emango genioke, porque beraren ama euskaraz hitz egin du, gora baserria esan du, eta izue, gora baserria eta gora esbeta. Ara, ados haudete plankintza honekin. Natalia Lehendakari, gora ikusita. Alkaldesa. Pixkanaka nahi dut. Bueno, dagoeneko berak egin du bere proposamena, miren eta esbeta berriro baserrian sartu behar direla, repeska eginez, hauek irabazi behar bait dute. Natalia, eskarrik asko, txalo baseraren favoritoa, begira Joarea. Niri Joarea gustatzen zaita, asko, kilo bat. Zuek badakizue aplikazioaren bidez astero aukeratzen dituzue favoritoak, onenak, asteko onenak. Baserritarren artean, gero eta gutxiago, gelditzen dire eta hemen dauzkagu. Mari Carmen, zer uste duzu, petatu izango dela maitatuena? Publikoaren gandik? Ez. Asier da dudik gabe. Asier izango da, zuek uste duzue? Jokin hemendik entzuten du. Petatu. A ver, es que ez da gizati dudatzen zuen, Jokin izango ala. Ondo! Joder, porque es el rey del programa. Equipo urdina, nadie le hace contra ite bai oso kalea, ikusi Camilo, contradicción a la calle, Es el rey del programa porque irabazindo, es Messi. Markatu guandik ez du irabazi, porque mira, hor daude, Asier, Petatu da beste asko. Horrea jauta irabazindo, ziten egin do. Zu bezala, nahi kanpo puntzara, bueno, animo. Gauzatxo bat, hori esan eta Carmelek egin du, Carmele, hori esan egin duzu. Ez, baina, beti berdinen gingaz. Osea, Camilo, Jokin eta Urki, bla, bla, bla. Talde berdinen, bi taldetan berdina gertatzen da. Bi taldetan egin dituzte, nola esaten da, ez egin da bide? Paktuak. Pentsatzen Jokin maitasuna. Urdinen nabarmena paktua gorri maia. Gustatzen zaita, zuen ustez, aste honetako baserritar onena. Tonteria. Asier, no? Venga, asmatu dozu! Aizu maiderrek txaloka, edo maiderrek txalo egiten du, Jokinekin ondo. Nik Jokinekin ez dago, baina Jokin danok ikusten dugu ze baserritar eta ze tipoa dan, ez? Nik Jokini beti ingo dio txalo. Baina nik ingo dio txalo gehiago Asierri, zati nik nahi eta Asierrek irabaztea. Baina ez da horregatik Jokin ez detela, danok ikusten dugu. Maider, baina da favoritoa, bestara lehiaketa irabaztea, da favoritoa, na? Hoxe bai, Bi irabazle ezberdin dira. Favorito bakarrik irabazi. Karo, baina urdinen alde hona azaltzen marima da beti, eta alde txarra gorrina beti, normala da publikok urdine aipatzea beti oberena. Maider, azte honetan Jokinekin duna katxare harki bota da bolak izek gauza gaskin. Bai, baina Jokine dauke ja... Horran, ona bakarrik ez dugu, katxake bai. Hombre, ja, karo. Kaletarronena ikusi behar dugu, orentxe bertan zuek, aukeratu duzuen astero aplikazioaren bidez. Ainize. Andrea ez dute ikusten. Ainize. Zer dinosu? Dauela ba. Hemen dago, Ainize, eta Goiko, eta Luzia ere bada, Nahi eta Tania, zein izango da, zuen aukera, hause. Ainize. Izaskunen laguna, zer esaten du? Merezi dula. Merezi duela. Ainitze merezi du. Indartsua da eta merezi du. Izaskun bere garaiene izan zan, ordun. Bueno. Bakoitzari tokatzen zaiona. Bakoitzari tokatzen zaiona. Tokatu urrengo saria baten bati tokatu zaio. Bueno, bera da irabazlea Lakorren eskutik saria Gasteiza joango da aste hontan. Juan Saezek irabazi baitu. Goikoren estrategiari buruz zein dezakegu? Goikoren estrategia. Bai, zergatik, izeta? Goikoren estrategia nola ikusten duzu? Aurreko saioan... Gogoratzen duzu aurreko astean komentatu genuen talde urdinean, aginduak ematen zituztenak, baina izkutuan 3 kaletar zirela. Gogoratzen duzu,
Hemen aipatu egin ziren. Goiko, Luzia eta Andrea. Euren estrategia... Ez dakit ondo atera den, ikusi. Ni pertsonalki esaten dut, hau da niraitza, eta honedien ira nahi arrebak. Luzia, Goiko eta Andrea, ez direla nominatuko elkar. Hau bikotia, eta hori bikotia niretako die ikute zinak. Gaur pizkat, gaurko proban ikusit pizkat nervioso. Etzen nuen espero. Niz. Hau edien era nahi arrebak hori dan ere, eta hori ez dakiz zer da, errepende pan. Goikore ez dakit ezagera bindun pixka. Ez nuen espero. Ez nuen espero. Jazta. Gara, trio kalabera azkenean. Ordenalen zen maitasuna, oen dao maz mierda que la hostia hor, grupo hortan. Lehen bikote izendatua, Goiko eta Edurne. A ber, izetak esan nahi du, zer? Nik uste hor ikusi dula Kamilo eta kalea juntzianean, beha ikusi txala hor dianan erdian. Nortzuk? Hiru hauek? Goiko eta ikusi txala. Goiko eta bere bikotia. Urrengo kaleratuak eurek izango zirela? Eurek izango zirela. Orduan ja hasi dela bere terrenua preparatzen, baina gaizketa zaiola, ez? 3 nominazio ez ditukiko 2 nominazio, baina besteanak berentzako dikola. Luzian lagunak esku altxatzen du. Kaixo, Maite? Kaixo. Gabon. Nik azkenian ulertzet behaiek paktu bat titia, ze zure helburua irabaztia baldin bada, azkenian presaude dozein paktu estrategia erabiltzeko irabazteko. Baina baserritarrakin adostu barko bere paktua bestela alperri dauke. Norberan bikotekin. Minoria dia. Minorian daude. Hemen ikusten da. Baserritarrak eitzen biharrian, beak kaletarra bakarrik ez du ezerritzen. Hemen ikusten da. Aitea izatia eta anai arreba izatia uste nahiko merke dago hemen, Ez, baina, eta gainera hortaz aparte, ikusten dut zatiketa handia dagoela baserritarren eta kaletarren artean talde urdinen. Ez dut ikusten zentzorretan oso apartautatik ikuste ditut, eta gero pixkat outsiders ikuste ditut Izaskun eta nahi, baina bai kriston zatiketa dago, kaletarren eta baserritarren artean, eta nik uste dut gainera nominaziotan argi ikusiala. Talde gorrian hori etzan gertatzen, asko zer... Nik uste dut realitixan izena dela baserria, ez? Eta baserrian baserritarrak kaletarra baino gehiago aportatzen dago, ez? Eta nik uste dut talde urdinean baserritar moduan Izaskunek Edurne baino 10 bider gehiago aportetan dagoela. Ikusten da gutxien ez? Publiko dara begira, ez? Nik ikusten duzuna programan Izaskun beti dau. Izaskun gehiago ikusi gudulako, baina Edurneren gogunean ikusi nun perfecto zeak sartzen, egurra sartzen da, jartzen da. Banien aguados. Nik uste dut gehiago ikusi dula Izaskun, ze bueno, jarri da joarearekin eta asuntuarekin ikusi dula lanen, baina Edurne nik ikusten laneako kriston habilidade dauzkela, baina asko ze pertsonalitatea da pixkat atzian eotekoa. Edurne baina arte diskutu neon da, baina lengon, intzun lana, beak eamantzun bikote aurrea, Txabola, beak esaten zuen nola egin da, ze moduta hola. Nik ez dut esan ez, baina nik uste dut, zuk baserritar moduan ikusten duzu, adibidez nik uste dut, Jokinek eta Urkik ikusiko dauela kompletu hau nahi eta Izaskun Edurne baino. Orduan, taldian fuertia ikusteko, eurak uste daue, hobeto dala eurendako, taldiantzako. Jokin ikuste Urki eta Urki ikuste du Jokin. Da beste guztik ez daude. Edurne eta Goiko dituko antxe talde urdinen daren aulenak. Orduan, nik usteat asamblea hortan Goiko nelburu ezala bere bikotea salbatzea bezala. Eta horregatik erabilizitun hitzek esanez, hau nere anai da, hau nere aite da. Eta gero matzien zaska. Daulako bea netzako talde hortan arriskun dauna aulena dielako. Josu! Hori, ni Josekin bat. Uste Edurne eta Goiko hor seinalauta egongo diala datorrenen. Eta behaien aurka jungo dela, urrengo probatan eta behaien aurka jumar dela, seguro, bestek euren arten ez dialako nominauko. Hoi jakina da, ze aurreko duelo asko tabial dutue beti Edurne eta Goiko. Orduan nahi beha pentsa duta zeuken da, horratikan nik uste Goiko hasizala bestiekin launa izaten, beha ez izateko beha botatzeko. Alare igual beak hori sentituko zuen, hau da, Goikok igual hori sentituko zuen, baina bestek ez dute sentitzen Goikok sentitzen bera. Baina... Historikoa, mitikoa, ikonikoa, hautsa nola daukazun? Hautsa, Telmo? Ondo. Mutu gelitzu zeiu. Bazegoen beste movida batean eta batean hautsa gatik, honek de Montre galdetzen doz.
Ba, hemen, izango delako Telmo, lokaleko lehiotik kanta mitikoa besten, eta ez bakarrik, Zurine Hidalgo, gurekin dagoelako ganbaran dago Zurine, Gabon! Gabon! Zena dako gaua pasako dugun! Prest zaude, zuretzat ere, zea, ilusioa izango duzu hemen abesteko, ez, Telmorekin? Bai, noski, beti da plazerra berarekin batuta kantatzea, beraz, gozatuko du. Oso ondo, eta guk ere gozatuko du, zuek kantatzen duzuen bitartean dantzatu ere egingo dugu, ez da? Hemen, baserria zuzenean, dantzatu behar delako. Orain arte, berehala, sartuko zara eta. Eskerrik asko txalo bat Zurinaren zatere, bai! Aurrera pena. Hau, oraintxe bertan jarriko dudana, ez du inok ikusi. Bueno, hobe esan da, nik gero kontatuko dizuedana agian informazio esklusiboa izango da. Datorren atalean, zerbait gertatuko da, gorriei, gertatuko zaie. Benetan? Ona edo txarra izan daiteke, ez dakigu, ikusi. A ver... Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, arratsaldeon eta ongi etorri auzolan proba honetara, berrikuntzekin datorren auzolan proba honetara. Oso fuerti da, ondi nago, txuri, itzi gabe. Ondi genen eramalkarri behar duzte peto gorritxekin. Gaur bi galdera ditut zuretzat. Zenbat aldiz pentsatu duzu hilabete honetan autoaseguruaren urteko kuota kobratuko dizutela eta gainera ustekabeko beste gasto batzuk izango dituzula. Eta zenbat aldiz gogoratu zara etxe aseguruaren ordainagiria oporrak hartu aurretik etorriko zaizula? Behin baino gehiagotan, ez da? Benetako burua ustea izaten da eta beherakada handia eragiten du gure banku kontuan. Baina hori berehala amaituko da zuk nahi baduzu. Izan ere, Laboral Kutxaren multiaseguru kontuari esker, 12 kuotatan ordain dezakezu gasturik gabe. Bai, gasturik gabe. Kopuru bera ordainduko duzu hilero eta horri esker, diruak hobeto antolatu ahal izango dituzu, ustekaberik ez izateko. Horrez gain, zure aseguruak ez ezik, bikotekidearenak ere hileko kuota bakarrean ordaindu ahal izango dituzu. Laboral Kutxaren multiaseguru kontua. Errezagoa bada, hobe zuretzat. Bueno, 12 eta minutu bat. Telmo Maider, erronka badakizu zuek aukeratzen duzu, Bueno, aste honetan irrintziaren inguruko erronka planteatu dugu, hoize da, nok bota behar duen irrintzi bat, oraintxe bertan, edo Maiderrek edo Telmok, eta erantzun hau da zuek, egin duzuen aukera, esan aurretik, begira, adibide bezala, baten batek irrintzia zer den espaldin badakin, nik uste dut guztiok dakigula, baina, aizue, lekeition egindako txapelketa batean botatako irrintzia jarriko dizue. Ona, Hori, etxaiatu. Maider. Neska. Olako bat, A ver, launtza, zuri tokatu eskero laguntza beharko zenuke. Baina hemendik aurrera beste bat. Badakizue hemen ikusentzuleek edo aplikazioko erabiltzaileek aukeratzen dutela, bi aukera egon dira. Irrintzia Maiderrek botako du, irrintzia Telmok botako du. Juanterol. No, Maider, egin behar du. Maider, reputazioari buruz egin duzu. Gaur, baserria zuzenean, zuzenean 12 eta 3 minutu direnean, irrintzia botako du... Telmok! Telmok, venga, animatuko dugu. Irrintzia! Oso ondo! Erronka gaindituta! Ona! Maider, zure tokira eskerrik asko, txalo bat Maiderren zatere bai! Momentua iritsi da. Nola zaude? Ondo? Aizu,
15 urte baino gehiago pasada, ez da? Bai. Irudiak ikusiko ditugu. Ahotsa, zer esan duzu? Ahotsa lau zaiola, oindala masi urte zeuken. Aldatu intzetzu pixka. Bai, pixka bai. Pixka bat. Pixka bai. Oberako agian. Bueno, segun zertako igual. Orain ikusiko dugu zuzenean abestuko baituzu. Bai. Eta ja Euskal Herri osoak badaki, Telmok ez duela bakarrik abestuko. Gurekin baita, Zuriñe Hidalgo! Gabon! Aurrera etorri! Ze polita eta ze momentua, Hemen eskenatokia, 12:04 minutu. Zuriñe, eskerrik asko nera etortzen. Zuei, gonbidapenagatik. Basarriaren familian beste partaide bat zara, Ya está, sartuta nago, bete-betean. Lanpetuta proiektu asko dituzula badakit. Bai, pozik, oso pozik. Maite duana egiten eta gustora. Eta horrein egingo duzuna, Telmorekin? Ba, berdina, gozatuko dugu. Eski. Claro. Bai. Ni gauza banat esan. Esan ba. Lokaleko lehiotik, posible intzuen taldekide bat, aurten lagaigu bateri joliak, eta, mendikan, urte askota gehiago, musu handi bat, eta haupa Javi, tio. Haupa Javi. Bueno, emozioa, emozionantea izango da, emozioz beteriko unea izango da, eta dantzatzeko momentua iritsi da. Zuriñe Hidalgo eta Telmo, Baserria zuzenean saioan. Hauek egin behar dutena ikusi eta entzun aurretik esango dizu, eta torren aste artean hemen izango garela, eta gogoratu igandean 9. atala Baserria azken txampan gaudela. Gau ona pasa. Zuekin, Zuriñe Hidalgo, Telmo eta lokaleko lehiotik! Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru austeiteien atzetik. Herrimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat alegin, zenbat buru austeiteien atzetik. Ez da irteten lokal ilun hortatik, eta zerbait pilotuta ez du besterik. Oidu modura gaurkoan ere lokalean entxeatzen zegoen. Leiopetik pasa naiz egunero lez, baina ezin jakin ikusi nauen. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako sirenek ez dute jorainik, aipolita gaur ere, begietan biloren nora zoazen, jakin nahi duke. Neskatxa finorrek ditzututa nauka, nora bidea zeharo galduta. Modako erropa eta barbi itxura, burutik ezin dut kendu, zer gertatu da. Mutil gaizto irudiaren atzean, zerbait batu erakartzen nauena. Laruzko jaka eta txima luzeak, etxekoen amets gaiztoena. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako sirenek ez dute jorainik, ebolita gaur ere, begietan biloren nora zoazen, jakin nahi duke. Lokaleko lehiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako sirenek ez dute jorainik, ekolita gaur ere, begietan biloren nora zoazen, jakin nahi nuke.
Lokaleko leiotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako sirenek ez dute jorainik polita gaur ere. Begietan biloren nora zoazen, jakin nahi nuke. Lokaleko leiotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako sirenek ez dute jorainik polita gaur ere. Begietan biloren nora zoazen, jakin nahi nuke. Oh, izerri baten gaude bioke? Ipurri apurtzu batez?